Kaixo eta ongi etorri Mondragon Linguako bideo eskoletara. Oraingoan, hainbat buruhauste sortzen dituen zerbaiti buruz hitz egingo dizut. Dagoeneko ezaguna zaigu ere partikula, baina zalantzak sortzen zaizkigu kokatzeko garaian. Beraz, ere non kokatu landuko dugu gaur. Egon erne, ez da eta hain erraza. Azter ditzagun ondoko bi kasuak. Mikel bihar ere etorriko da, edo bihar Mikel ere etorriko da. Bi esaldiak zuzenak dira, baina esanahi desberdina dute. Zergatik, lehenengoan, noiz galderari erantzuten zaiolako. Bihar ere, eta bigarrenean aldiz, nor galderari, Mikel ere. Horregatik, lehenengo esaldian, honakoa jar genezake aurretik. Gaur, Mikel etorri da, bihar ere etorriko da. Bigarrenean, ordea, ondokoa jar genezake aurretik. Bihar, Eider etorriko da, Mikel ere etorriko da. Ondorioz, erantzuten ari garenaren arabera, ere leku batean ala bestean ipini behar dugu. Hau guztia jakinda, ikasitakoa praktikan jartzeko garaia iritsi zaizu. Etzi, Donostiara, autoz joango gara. Esaldian, non kokatuko zenuke ere nora galderari erantzuteko? Hori da, etzi Donostiara ere joango gara. Eta noiz galderari erantzuteko? Ederki, etzi ere Donostiara joango gara. Beraz, nola galderari erantzuteko, non kokatuko zenuke ere? Horixe, autoz ere joango gara. Ederki aritu zara, segi lanean eta hurren arte!